Haupa, aurriaren 10 astelena, egun nahiko eskas antzekoa, apurreto tartetxo batzu dauz, baina euritzura gehiago larri dau. Eta inguru honetan, neurtu banagatik, 3 litro bota deuz gaubien, ez da asko, baina bueno, hori gehiago deko gune. Eta hostien, ez dau ondino garren, olako, ez dau jo ondo. Ez da ikusten, zingarake jau nahiko boletuz, nahiko txu hartzen gabizelako, baina bestelako espeziak eta ez da ikusten, hemen behitxuzue, hemen lehenengoa, eta oso politxe, baina tristantzien dau. Gaztaina arbolonek egunen omoten dugu. Bere usta. Bueno, txoro baten oiko lekuetatik aparte be, hasi biez, ia ba. Eta beste polit bat. Bueno, eta horren ondoan ikusten da, piztiren batek jandeuela, orkatza izango da, ziurrenik. Ze, claro, hori beste faktore bada, claro. A ver, ondoan dago beste bat, ia, bizarko izan dagoen hau. Eta hemen beste txikitxu bat. Hau be, iatuko da. Hemen ikusten da, orkatza ziurrenik, zein dauen, behi. Itxienez, 2, baliteke 3 jandego, tia. Hemen ikusten da, zen bada zen. Aretzonen inguruko aldar honetan, hau aldarra da, hemen dago apurbet, rusulak egiten dizu geri, zianosantak eta batez be. Eta, hau da, aurretxak. Eta bat esan da bera bez dago, ez da, eselango perretxikorik ez dago. Bueno, hemen txekitxu bat, normalien hartzeko ez dana, baina erdi jandagon da, zaskir. Bueno, beste leku barri baten. Bueno, tira. Igual, apurka hasiko diez. Hau be, bizarko itzeko. Hor, erdizkutuen dagoen bat. Politi. Hau. Zera, oztoen artean. Bueno, oztoa baino hor bela, ja. Eta hemen, txikitxu bet, hor geratuko dena, eta ondoan, beste bat. Hoge, nahiko politi. Bueno, eta batzuentzat, eta honek ez oso erakargalitzik ez badiz be, ondo gozoa diez. Atzo hortze egon zan, eta gorbe bere horretan. Bueno, beste egun bat emon gotzu. Bueno, 607 horkoan, oso neurrite kalidade honekoak, zinjoak, txikitxu betartu, apurretia erdi jande gondalako, hostien oso neurri politxe. Venga, urrengo arte. Eskerrik asko.